Egunon, ongi etorri. Hau da, jolasten eta ikasten. Ninjago kromoak maite ditugu. Gaur dendan aurkitu ditugu batzuk, eta ereki ditugu, bai. Hau da, atera zaigun. Zuekin alda ditzakegu hilabetearen azken igandean. Etxean norbait bat duzu. Arratsalde. 5:00 8:30 Mastero Gamesen gaude, Bilbo. Maria Dia Aroko kalea, 55. zenbakian. Zatoz eta lortu zure ninjago kromoak. Ikia!